Hirukidetik beste behin ere hemen janaria biltzen ari zarete, baina zein da helburua janaria biltzonena? Gure helburua da Argi eta Karitasei janaria, higiene produktuak eta gabonetako produktuk ematea. Zeba, ongea behaiekin bi aste hauetan eta kontatu gara behaien despentsak nahiko hutsak daudela. Eta jendea oraingoz hasi da animatzen pixkanaka produktuak ematen? Bueno, oraingoz nahiko gutxizte goaintxe hasi geha, baina gero espero dugu desente jasotzea. Supermerkatu askotan jarri zarete? Bai, jarri geha guztira hasi supermerkatutan, biala BM, Tolosako bi eroskik, bi todo, eta superrekon. Eta zenbat pertsona animatu zarete hemen lata biltzen egotera? Supermerkatu bakoitzen gutxi gara era 4 pertsona, 24 inguru geha talden, eta guztik abundatu geha. Ez da lehenengo aldia Hirukidetik janaria biltzen eta zabiltzatena, nolatan animatu zineten horrelako ekintzak eta egitera? Urtero egitea Hirukideen Eguberri kanpaina eta lehenengo batxilergoko izategea antolatze deunak, eta proposatu ziguten aurten ere egitea eta baietz esan genuen du digabe.